Esan behar dizuet, barikuan utzik egin gabe ikusi behartu zuela Danken Debagoienetik Senegalera izeneko erreportaje berezia. Goiena telebistan emango dugu 9:30 eta bertan aukera izango duzue ikusteko Danken elkarteak egiten duen lana eta zer nolako emaitzak ematen dituen. Jakingo duzue apirilean Bergarako eta Beasaingo laguntalde bat, 19 bat lagun, 12 eguneko egonaldi egitera joan zirela Senegalera eta Goienak lagatako ekipo batekin joan ziren eta beste gauza batzuen artean ibili ziren grabaketak egiten eta jasotzen han bertan zer ikusten zuten eta nola bizi zuten. Horiek guztiak batu eta ordu erdi bateko ikusentzunezkoa egin dugu, esan bezala barikuan ikusgai izango dena. Eli Dominguez, ongi etorri. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko egin duzuen lanarengatik, oso ikusi dut, izan dut privilegio hori beste baino lehen ikusteko eta benetan politia da. Elkartetik antolatu duzuen lehenengo bidaia ez da, bigarrengoa da, zer moduz joan da honakoa? Bai, hori da, urten izan da bigarren elkarbizitza eta elkartasun programa, pandemia aurretik zeukagun programatuta, baina ezin izan zen, eta bueno, inguan posible izan da, eta gisa esan oso pozik gare, oso esperientzia politia izan da, talde zoragarri xa, eta ondiokan, bueno, atzera botatzen memoria, hori oroitzapen politxak eta gustokoak. Ikusiko ditugu, olako batzuk reportajean. Badira 10 urte lanean ari zaretela, hain zuzen ere, elkarbizitza eta kultura artekotasuna landu nahian, eman ditu lan horrek emaitzak eta zer nolakoak, batzuk ukiezinak elkar ezagutzea eta harreman hori ez da berezia eta beste batzuk aldiz, oso fisikoak, eskola bat, kultura eremu bat, baduzue ikuskera berezi bat, ez da elkartasun paternalista hori baino beste zerbaiten bila zabiltzate? Bai, hori da, askotan jasotzen da mezua eskoletan, komunikabideetan, Afrikarekiko beti begirada paternalista hori zabaltzen da, laguntza beharra, osnarketa askori gabekua, eta gu pixkat horrekin apurtzea nahi dugu, guk uste dugu, gaur egun Afrikan pobrezia bat badago, horratzean badagola hainbat eragile, eta horrek pixkatxo bat ateratzea nahi izaten dugu, eta beste alde batetik uste dugu elkara aberaztu eta elkartruke horretan danok irabazten dugula, Bidaia ondo joan da, hori begi bistakoa da, nola aurkitu dituzue, 2022ko apirilean, Dioneguar eta bertako biztanleak? Gisa esan, hoi baino lasai xau, Ramadan garaia bizitzea tokau jau, eta horrek azkenean eragina dauka, bertako biztanleriengan, egunean zehar nahiko lasai herrixa hori isiltasun baten zuan sartuta, eta berezia izan da zentzu horretan, baina alata behaukidu aukera bertakoekin hartu eman politxak izateko. Eta esan beharra daukat, erreportari oso abilak dituzuela, izan ere ikusiko dituzue mikroaurrean adin txikiko batzuk, ondo etorkizuna badaukagu? Bai, gube harritxua eta gisa esan, umiek beti beste ikuspegi batero, beste alaitxasun batero transmititzen da, bez? Ari gara ikusten irudi batzuk, hemen esate baterako auzolanean ari zarete, ez dakit oso ondo zertan, prestatzen kultura eremu horretarako jolas guneak edo? Bai, hori da, hane kultura eremua lehenengo eraikina eraiki dugu, eta, aprobetxatu ginu zen bertan zeuzken botila batzuk, holako karakol bat eroitzeko lurrian, oskola batzukin, gero pneumatikoekin eta egurrekin hainbat eserleku inginu zen, eta horre bili ginen, hori ikusten da justu botilekin eta aprobetxatzen bertan zegoen sakar hori, aprobetxua ematen. Zer egingo duzue kultura gune horretan, zein da asmoa? Kultura eremu hori ondiokan eraikin bidian doia, Oin momentuan indogun eraikin horretan, asmoa da bertakoek aukitzia gune bat, beraien kultura garatzeko, baina asmoa da eremu hori ondiokan aukera gehiago zabaltzea, artizau tailer bat, liburutegi bat, azkenean bertako gaztiek sortzeko eta eragiteko gune bat izateko.
Hortxe beste bisita bat, saskibaloi kantxa bat ikusten dugu, zer ari gara ikusten, Leli? Bai, hau da eskola bi, eta bertan 10 urte honetan proiektu ezberdinak eraman ditugu aurrera, terpe hau, saskibaloi kantxa, administrazio sala txiki bat, eta beti gustatzen jau gurekin datostenak eta ikustia urtietan indako proiektuak ez, noraino heldu gazen, eta gisa harritzen dira, ez? Joten dira, azkenean 10 urte denboratxo bada, ez? Baina gehienak esaten dozkuena hori da, ez? Ez zukela kontzientzia hori inbesteren mutera, ero bai eskoletara, osasun zentrora, beste esparrutara heldu izan gazela, ez? Bai, entzuzen ere, arrantzan ere ibili zineten, eta pixkat hango arrantza egoera zein den ezagutu zenuten, emakumeen kooperatiba batean ere izan zineten, eskolan, osasun zentroan, esan bezala. Aipatu nahi dut hor ikusi dugun mural bat, izan ere 2 lagun, juntziren zuekin batera hemendik, eta hain zuzen ere Kadidongi eskainitako horma irudi handi hori egin zuten, 12 eguneko egonaldi horretan, prozesu polita ez da, eta pentsatzen dute zuentzako ere garrantzitsua. Bai, azken fina, Mikel eta Jokinekin hasi ginen urtarrilean ero proiektu hau martxan jarriz, ez okun oso zehaztuta zer sortu nahi ginuana, bai mural bat bi herrialdeen arteko anaitasun hori indartzen jarraitzeko, eta Jadiren historizioa danok ezagutzen duzu ez. Elkartasun molde bat egon zen, diru bilketa bat, beran bihotzeko gaitzaren dako ebakuntza bat inalizateko diru bilketa bat jarri ginen martxan, dana ondo joan zen, ebakuntza egin zioten, baina zoritxarrez bihaztetara hil egin zen ez, martxoak 15. Orduan ikusi ginen aukera bikaina berari eta baita Euskal Herritarrei ez, azkenean elkartasun simbolo bat, ero ez Jadi beti zegoan guri laguntzeko prest, elkarteko kide esan ez. Orduan, izan da azkenean politxa ez, bi herrien nahitasuna adierazteko eta bera umentzeko politxa. Zalantzarik gabe, migrazioari buruzko hausnarketa saioa ere egin zenuten, zineforum bat, nola dago gaia? Gazteak oraindik ere badute buruan handik urteen eta ona etortzea dagoen arrisku guztiarekin, egoera ulertzen dut zaila dela hientzako? Bai, ondokan hori dago eren buruan ez, azkenean horbe arrantzako ekintzabe hausnarketarako balio izan zegoan ez. Ze komentatzen ginuan ez, zela lehen, mama komentatzen bera gaztia zanean, ume zanean, zelako arrantza zan biztalde gehiengoantzako diru iturri nagusisa ez. Eta buke europearrak, txinatarrak eta beste ari dira bertan arrantzan, bertako produktu, lehentasunezko produktu hori ustiatzen, eta horrek azkenean lan aukerak kentzen nahi da bertakuei ez. Orduan migrazio nahixeako hor jarraitzen da bihar badagolako ez, ez daukelako bertan zertaz bizi. Ari zarete aukerak eman nahian, uste dut etxe bizitza bat ere baduzuela alokairuan, ikasi nahi duten gaztei aukera emateko ikasteko, eta horre topatzen duzu, bada jendea erabiltzen duena, erabiltzen dituena olako baliabideak. Bai, 3. ikasturtez, pixu bat alokatu da, eta joangoarreko 15 gazte ari dira bertan ikasten, eta aldatzen doiaz ikasleak eren artean, erakudatzen da eta gisa esan asko eskertu deben proiektu bada, askontzat ezinezkoa da planteatzea, dakarren 3 ordutara ero dagoen irixan, ikasketa garai hori aurrera eramatia, orduan aukerak ematen ditu bai. 10 urte bete dituzue, pentsatzen dute aurrera jarraituko duzuela, zuen egitekoarekin eta zuen ametsekin. Bazkide gehiagoren premian zaudete, egitasmoak ez dira falta, zertan zaudete orain momentuan? Gure asmoa da elkartia indartzea, 10 urte hau eta gero poliki-poliki gure familia handitzen joan da, eta asko aberazten gaitu ez, gerturatzen den pertsona horok ematen dau beran ekarpena. Orduan asmoa da Bergaran iraietik aurrera leku fisiko bat izatia, eta bertan betailer desberdinak, ero elkartrukerako gune aukitzia. Eta bidai honek nik uste jarraituko dugula, reklamo bat bihurtzen nahi dira, jende asko esaten dozko hurrengo bidaian ez izango da beste gogoakin da biztela parte hartzeko.
Oso ondo, lanean jarraituko duzu eta hain zuzen ere urrutira joan gabe, ostiral honetan, Barikuan aurkezten duzue zuen proiektuaren barruko jantzi bilduma berria. Eta prest duzue, webgunean jarriko duzue salgai, eta esan beharra dago irabazi guztiak bideratuko dituzuela proiektura. Zer nolako erropak dare aurten erosteko, Eli, ikusiko ditugu irudiak baino? Pixkatxo danetik dago, gisa da arrakasta asko daukan proiektua dela, ja 3. kolekzioa izango da urtengua, eta hor ikusten zuen bezala, badare hainbat txaketa bakero eta goialekin ero apainduta, kirol jertziak, soinekuak, pixkatxo bat danetik daukagu. Eta nik uste dut aurten aurreko urtean aste bukaera baten isa artikulu guzti erraldu zian, eta espero dugu aurten arrakasta berdina izatea. Eskuratu nahi dituenak webgunera jo beharko luke? Hori da, bai, webgunean bitxartez egin leizke eskaerak, eta gero, zehaztuko dugu zela jaso, eta zapatuan Azoka Solidarioan hartuko dugu parte, Maria Lagundik eskolak antolatu da benak, eta bertan egongo daukeria enkargua jaso, ero erosteko. Oso ondo, hortxe ikusten ari gara, bilduma horretako arropetako batzuk. Eli, mila esker, bisitarengatik gogoratuko dugu, ostiralean, Barikuan, 9:30, zuen bidaiaren kontakizuna egiten duen erreportaje hori izango dela ikusgai. Eskerrik asko, egin duzuen aleginagatik, eta orain danok ikusteko aukera izango dugu, zer nolako lana egiten duzuen Afrikan, Senegalen, eta zergatik dena garrantzitsua. Eskerrik asko zuei gonbidatzea gaitzik. Mila esker, Eli.